Emakunden urte asko daramatzagu saiatzen enpresetan berdintasuna txertatzeko zenbait proiektu eta programen bidez. Eta beti esaten dugu enpresetan eta bestelako erakundeetan ere, berdintasuna egotea lehenik eta behin justizia sozialak eskatzen dauen zerbait dela, eskubide bat, baina horretaz gainera berdintasuna badela ere bikaintasuna lortzeko bide bat. Enpresetan eta edozein entitate zein erakundeetan berdintasun politikak ezarriz, erakunde horrek kudeaketarako beste eredu batzuk sartzen ari gara eta hauek mesedegarriak dira erakunde horretako kide guztientzako eta baita erakunde berarentzako ere eraginkorragoa bihurtzen baita. Beraz, berdintasunaren aldeko apustua justua izateaz gain probetsuzkoa ere bada.